Jurgi Ekiza ere kontzertuan parte hartu du eta gainera bera izan da kolaboratzaileen artean lehenengo igo dana eszenatoki gainean. Zer sentsazio izan dituzu? Poza eta hala ere stres puntu bat, beraz ez dut deus egin pentsatu nuen bezala. Hori da pasatzen dena, nahi nuen egin kanta hori lasaiki eta lasaiki hartu, eta azken fenean oso lastar hasi naiz jauzi egiten, eta aski impresionantea ikustea hori, hanbeste jende parean eta zegoen giroa, eta gaten zenun bezala irekitzen nuen gauza, lehen gomitan nintzen, beraz pixkat, agitu gani neu, manan, sentsazio ona, lasar bat. Kolaboratzaileek kontzertuari puntu bat gora eman diote, zu lehenengoa atera zara eta rock kutsu horrekin ere indartsu aritu zara kantatzen, Gorkarekin batera, eta benetan momentu hunkigarria, ez? Bai, gero nik uste dut, ez dakit. Ez dakit zerbait ekarri diotan ni kontzertuari, bai niri kontzertuak eman dit plazandi bat, hori da hartzen dudanik. Gero bai, nik argitu izan naiz kontzertuarekin osotasunean, dena begiratu dugu aldetik aho batzu bezala, eta super polita atera da dena. Oso ondo, Jurgi, mila esker. Zuei. Danik ez dut nahi bertan egon. Danik ez dut nahi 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 bertan egon. Danik ez dut nahi egon. Danik ez dut nahi bertan egon. Jurgi Ekiza, txalo!